Kaixo, formazio honetan landuko ditugu elkarrekin txertatuak dauden hiru alor. Alde batetik lehenik teorikoa, proiektuen bidez eta elkarrizketen bidez, batez ere. Eta gero landuko dugu haurren bideon analizia, eta hor ikusiko dugu psikosaio nola aurra jolasten duten eta nola eskaintzen diegunean espazio seguru bat, aurra bere gaitasunak garatzen ditu, eta ateratzen ditu bare emozio korapiloak eta bere bizikataskak. Eta hori behartuko dugu, eta aztertuko dugu nola egin esku hartzeak, jolasen bidez aurrari garapen horretan laguntzeko. Eta azkenik gure garapen pertsonala ere bai, ez? Gure zaintza nola landu dezakegun aztertuko dugu, eta jolasearen ere bai nola gure emozio korapiloak eta gure gatazkak horrela aterako dire. Eta helburua da batez ere gure zaintza bermatu, segurtasuna hartzea aurraren dugun lan zoragarri horretan, estresa gestionatuz eta pixka bat estrategiak edukitzeko gure lan horretan. Eta hori da, espero dut animatzea benetan uste dut gustora egongo zarela.